Berrizek zenbete auzo dekoz? Zenbete auzo dau Berrizen? Zazpi. Zeintzuk dire? Murguiti, Okango, Zengotita, San Lorenzo, Andikona, Sarria... Sarria. Eta bat falta da dira, ezta? Eituan. Zazpi. Eta herrien, auzoen arteko hartu emonik baegoan? Edo apurbet Berriz nahiko handi da herri eixetez, ezta? Goizeta behi gauza bizkate. Bai. Olakuta barri du ez da, Bai. Baina olakuta Olakueta hau da herria eixetez. Eitua da barri du eitua. Bai. Baina, goizeta behi gauza, edo eskola peite ben. Bai. Mojakin batzuk eta beste batzuk eta horre maiztrape mokeenak ez zituen ondo ikusten. Ja. Eta auzo bakotzan egoten zen eskola bat? Bai, oso guztizetan dago. Gani. Gani. Bai.